Elizondotik Almandozera oinez joango gara, Artesiagako erreka ezagutuko dugu, Ziga, Aniz eta Berroeta bisitatuko ditugu. Eta gaurko egune inen dugu Elizondotik Almandozera, itzuli hori zein de. Pastiko ditugu, Irurita, Ziga, Aniz, Berroeta eta Almandozen akitiko dugu. Gibela gelditu zaigu Elizondo eta Iruiteko bidean aurkitzen gara hemen orai lehen izen zena Kaputxinoan eta konbentu edo eta bakarrik gelditzen dena da orai Elize. Lehengo eskola eta ja bota zuzten eta Elize bakarrik gelditzen da hemen orain. Kaixo, Baztan eta Artesiaga erreken elkarpuntutik gertu gaude, Arraio zerriaren ondoan. Natura 2000 sareko babesgunea dugu hau, kontserbazio bereziko eremu gisa izendatua. Errekaren bidea jarraituz, Bidasoa ibaira iritsi arte luzatzen da. Azalera txikiko eremua izan arren, interes ekologikoa handia gordetzen duena. Ibai ekosistema oso aberatsa da inguru honetan, habitat eta uraren kalitatea oso ona delako. Honen adierazle diren animalia asko biziko dira.
Urzozoak, burruntziak edo tamuarrainak dira honen adibide. Oso baldintza honeko inguruneetan soilik aurkitzen diren izaki bizidunei bioindikatzaileak direla esaten zaie. Nafarroako Pirineoetako naturari buruz hitz egiteko Nafar Gobernuko teknikariekin elkartu gara eta ibaiekin jarraituz horrela pixkatxot beste animali batzuk ere izan ditugu, beti ere mantendu behar da eta kudeaketa egin behar da beraiek babesteko, baina nahi gabe etortzen dira edo aurkitu izan ditugu kanpoko espeziak bertakoekin kontraesanean jarri direnak, adibideren bat aipatu balko zenukete? Batzuk karamarrok bertakoak, ustez bertakoa dienak, horre badalako zalantzaren bat, bertako karamarrok galaute dien, baino badirudi baietz, eta beste batzuk bertakoak ez dienak. Zertako ekarri zien? Bueno, segura asko, zartagin sartzeko. Zateko, bueno, hoik hemen ongi azten die, bai, seinal edo karamarroi, hori orbain txuri badaukena matxardatan, ondixoa da, bai, txitsi gexo, hau hobena, bai, soziadena paltzeko, bale, askatu, eta ugaltzen die, aixe ugaltzen die, eta hartzen dituzterrekak, zabaltzen die, eta karamarro horrek Ameriketatik ekarri zuen gaitz bat, berak jasaten zuen, baina gure bertako karamarrok ez zuen jasaten. Hor hasten dira koxkak. Ze problema da, ez dakit, etorkin batzu, ez da inongo problema, bai, baina garai baten, espainola joan ziren Ameriketak gaitz bat eman zuten hemengoa normala zena, gripea, hemen aguantatzen zuten, batzuk hilko ziren, baina etzen izurri izugarri bat, baina Ameriketa joan ziren bertakoak hil egiten ziren, ez zeuden ohituta, ez, karamarrokin hori gertatzen da. Duela ez da izan bat urte ekarri zen Amerikarra, berak gaitz horri zekarren, baina berak jasaten zuen, gureak ez, eta gurek egunek hiltzen ziren. Eta ia desagertu ziren, galitu ziren, itur burutan, goiko erreka txulo batan, daula, ez? Adibide bat, da hori, baina gero etorri zen karamarro gorria, daula herribera, Naparro hegoalden, bueno, barra bastar guztietan zabalduta, eta arazo handik ekartzen dituna. Baina aldi beren, buelta tortilla, pazka da, eta karamarro gorria jaten duten espezie askok gora egin dute. Bai? Eta igara bada bat, desagertzeko arrisko daukaguna gure zerrendan, behar bada ez luke hor behar, gaur egun beste egoera batzen daulako, baina karamarro gorri horrek laundu dio nahi buru altxatzen, ez? Orduan, konturatzen gana da, natura dela gauze bat komplexue, ez die liburu baten marraztezu igual olako ez dakit, triangulo bai, oso palitia, bai. Dena, eta muturra sartzen duen gainetan hankare bai sartzeu, barrenaino kanpoaxo, eta hau da, zaile, bai? Baina gauz batzuk ikasi ditugu, eta gauz espeziak bere lekutik ateratzea arriskutsua da. Bai? Landarek izan, animalik izan, nahi dena izan. Gaur egun nahi ga, Txinako mandarina jaten, o kibik, o ez dakize, mundu osokoa lortu diteke, bai? Eta hola gabiltza, komertzializatzen mundu guztiekin, hemengo haragi ez dakin noa, bale, hemengo haragikin joan diteke nahi ez duen oparitxo bat, bai? Izan diteke zomorro bat, gaitz bat, ez dakize, eta gertatzen dira gauzoik. Gaurko saioan,
ziga, aniz eta berrotako herriak ezagutuko ditugu. Ziga, aniz, berrota eta almandoz, Baztango basaburua osatzen dute. Oraintxe bertan, Zigako herrian gaude, Zigako plazan, eta hemen daukagu San Lorenzo eliza. Baztango eliz famatuena. ja uzten dugu Irurita, eta ja bietzen gara Belate aldera. Dena horrei azpiti goite dugu, malda polite daukego, zieko askoraino, hortik gero bizket behiti, hoxelai edo anizeraino, eta berriz gero dena goiti.
Eta hori Zigaurren gaude, hau Zieko auzo bat dugu, utzi dugu Gibela Tirurita, eta hori Zigaldera abiltzen gara. Artesiagako errekan burruntzia da bioindikatzailerik garrantzitsuena. Mehatxuan dagoen espezie hau oso zorrotza da bizitokia aukeratzen duenean. Ur kalitate ona eta ibai baso garatuak behar ditu. Ibai hauetan amuarrainak, aingirak eta mazkarrak ugariak badira ere, burtaina da aipatu beharreko arraina. Ezkatarik gabeko animali txiki hau Nafarroako bi eskualde Atlantikoan bakarrik bizi da, eta Iberiar penintsulan galzorian dago. Ditugu hemengo arraintegian, baina amuarrainak ere bai. Bai. Aurretik edo noiztik egon dira hemen amuarrainak? Amuarrainak beti izan da. Bai. Hau arraintegi hau da 58 urtekoa. 1900 bai. 58. Urte gutxi. Bai. Eta erduen misiona zakan amorraiak ate. Une gabastatzen zituen, estatuekin zuen, estatu zentralak, bai. Eta gabastatzen zituen Santanderretik hasi, bai. Rioja, Cantabria, Navarra, eta bi País Basko orten den bezala, Euskadi. Bai. Eta Logroño ere bai. Erduen, gero autonomia gailatu ziren, eta pasatu ginen Nafarroko gobernura. Eta beurekin zuzten beuren arraintegiak, eta erduen ja, abastetzen dugu bakarrik, Nafarroko errekatara bakarrik. Orduan, hemen sortzen diren amuarrainak bidasoara bidaliko ditugu edo beste ibairen batetara? Normalki ez, odire amorraiok, odire zera, 3 koto intentsibo dazkau Naparran, eta erduen koto hietako. Normalki bidasoako kuenka o Kantabriko kuenkan, unukoan ez dugu botabarrik amorri asko delakoz. Baina unukan ez dugu botatzen ez. Eta gutxi gora bera nola doa prozesua? Nolatan edo nola sortze ditugu hemen amuarrainak? Bueno, hemen reproduktoriak ez dazkau guratxoak. Dazkau ronkaleko pize bat horin, han ateratzen dugu arrauntziak, eta gero genamaten dugu anozko pize bat hori da. Anoz da Valle de Hoyo, irutxon ingun hortan, eta hor sortzu iten dire,
eta gero, koskortzen dielik 10 bat zentimetro ekartzen dugu net. Eta gero ja hemen iten dugu ondar fasia, gizentzeko fasia gise. Erduen, hemen iten dugu 20 zentimetrotik goiti, da reglamentu egotzen dena oarrantzarako, eta erduen, ja, tamaino hori hartzeutelik, iten dugu ja ibaietara bota. Hirukoto intentsiboetara, eta gero bertze tramo misto erten diotena, dire ibaiak, azpiko muturrak oso gutxi amorri daun tokian, eta erduenan arrantzarintza botzen dugu milako batzuk. Eta gutxi gora bera, hemen ikuste ditugu batzuk, nola funtzionatu ikustugu datorrela ura erortzen dela, eta amuarrainak ulertzut piztina hauetan aurkitze dituguna. Bai, hemen, segun ze tamaino, igual, hasten gara 12 milekoak estanke bakotxean botzen. Baina, haundituz bezala, erduen iten dugu banatu. Eta ondarrian gelditzen die 4-5 mile estanke bakotxetan. Pila bat dira. Eta erduen iten dugu hainbetze demoraz, igual 2 hilebet, ez hilebeteter, estankia garbitu, eta beurek ere pasatu, egunero repasatxo bat man, hilon bat balimada, o ez da, eta, bueno, jatera man, eta beurek ez bada problemik, seitzeute tranquil, hazi. Lo único, behar dena, sortzen diretik, behartu 15 bat hilebete, 20 zentimetron jartzea. Erduen, behar dugu urte batetik bertzerako prestatu. Aurten sortukoak, botako dugu datorren urtean, eta jaz sortukoak aurten. Eta zein da uraren jarioa jarraipen ez edo? Hemen kusten den bezala, ure behar du kontinuo, sartu eta atera. Atzeko aldean dauket tablakin patua nivela o alture, zen alture nahi duten. Hor daude, hortxe, 70 10 zentimetro biztertian. Erduen, kontinuamente behar du ure sartu eta ate. Ze pasatiko zen ez bazen ure sartiko? Bertako ure, oxigena, konsumitiko zuten eta hasiko ziren ibiltzen. Erduen behar du renovazioa. Orduan, oxigenoa garraioa jarraitzen. Gure dakarra oxigenoa, eta behar du kontinuamente renovat. Amuarrainak eta izokinak familiakoak dira, askotan esaten da, hauek ere ibaian gora ibiltzen dira. Baina itxasora jaitsi behar dira azitzeko? Zer egitu dute hauek? Ez, normalki ez. Lo único, bidasoan badao. Bada betze amorraia bat, guk ez du hemen azten, reo esaten zaion. Horre bihar izaten dure izoki egise itxasora bahat. Erduen, gero bahat, ateatzen dire berriz, izoki bezala, arrantzia patzera, eta errotzera. Baina unek ez, hau bertakoa da. Orduan, baina ibaian gora eta bera ibiltzen da. Ugalketa ibaian gora egingo duelako. Igual amorri bet, ibaia hundien badago, bidasoan, gero arrontzea patzeko normalki goiti ateatzen da. Eta erduen atetzen dira erreka txikietara. Haunditze, gure eskalan urtean pasatzen dugu, igual 1000 terdi amorrai. Hoi denak gora dazi arrontzea patzera. Orduan, eskala hauei dira zertarako erabiltzen dira, zer da, bide bat amuarrainak ibaian gora egin dezaten? Da, igual presalto bat, ez daike saltatu, ez dute saltatzena, erduen jotzen dira baizterrera, eta sartzen dira eskalan, ezten digune, dire putxuek eta salta, erduen, pixkenaka saltatzen dire, eta segitzeute ja, ostopori, presa ostopori, iteute salbatu, erten den bezala eta segitzeute goiti. Oztopo asko topatzen dituzte bidasoa ibaian? Jaz, urteatzu gibelat baziren 7 zentrala. Eta horrek esan nahi du 7 oztopo baziela. Guai geotago jo oztopoiek aigara ekentzen. Eta idea da denak ekentzia. Baina zentralak ere argia iteute eta, hoietan batzen dugu eskala berritu. Eta beti garbi eduki, ez daien zurun bat o adarrak sartu, ure kurritzala amorreiak goitia atatzeko. Eta Baztan eta Artesiaga errekan ere topatuko ditugu oztopoak gutxiago izango dira agian? Nik uste bat den, Baztanan oso gutxi direia, Nik uste lehentabizikoa hemen den, horre dakau bertzoak, baina oso gutxi dire hemen Baztan aldean. Leheno bazien gehiago, hemen baginun baina etxi zen, korono zen,
Eta guaia behitik, hamarko esun milantera, lehen bizkoak. Hemen dugu Mikel Azkarate, berez hemen anizen daukazue landetxe bat, baina ez bakarri landetxea, baizik eta gainera baita baituzue hazienda, hau da behiak, eta baita esnekek eta egiten dituzu, ezta? Bai, baitugu 14 urte, aigarela ja transformazioan, eta betitik izan dugu behiak, eta hori dela 14 urte jasi ginen transformatzen, ez? Eta hori dela ja 9 urte ekologikoan hasi ginen, eta landetxeakin 1983an. Eta, momentuen ongi daie eta, segitzeko antziet, idea horrekin. Orduen jarraitu duze, olako eredu nahiko interesgarri, ez? Lan egiteko eredu nahiko interesgarri. Alde batetik, naski betidanik izan duzu hazienda, ezta? Betidanik izan duzu behiak, hemen, hau, bere gunean, baserri bat zen, bere behiekin taola, eta oraindik gaur egun baita baserri bat da, oraindik ere baituze behiak eta, baina ere, gainera, lotu duzue bertako turismo eredu batekin, berez landetxea da eta gaina orain ikusten dugu abuztuan daukazula ja landetxe guztia beteta eta gainera ez hori bakarrik baizik eta baita behiekin eta esnekiak egiten dituzue. Bai, azkenean diversifikazioa zapostu egin ginen, baina pixkete guk hartu dugu aiteketa hasi zutena, aiteketa amak hasi zuten landetxea, erran duten bezala, eta horrek gehien landetxea maiderrek ematen du, arrebak, eta nahi eta ni gehiago aitzen gara gaznateiakin, ez? Eta, erran duzun bezala, etxan betitik izentugu behiak, eta hoi bai, ereduz aldatu zen, zen gara, aitetxe behi gutxikin ibiltzen zen, gero aitek eta gero eta gehiago, eta, aldatu ginen puntu batera, erran ginule hola ezintzela lan egin, eta horren egin ginen da gutxitu, eta ekologikoan sartzea, ez? Orduen, lan egiten dugu, hori dela 40, 50, 60 urte egiten zen bezala, ez? Behiak egunero kanpora atra, eta pixkete ematen dugu modeloei. Eta bai, behiak ematen dakuten esneakin, egiten dugu gaznak, jogurrek, irabiatua, eta esneare saltzen dugu. Orduen uda partean, eta gehien bat urtean zehar, bisita gidatuak ere antolatzen dugu, eta jendea espliketzen dugu, pixke biti nola egiten dugu lan, eta, nekazaritza esangarri batean barruan lan egiten dugule, eta horren barruan sartzen dugule bisitek, eta nola espliketzen dugure jendea, beha ematen dagoen esneakin ze produktu egiten dugun. Eta bisitetan, zer akusten duzu, Bisitetan egiten dugu solasa, pixkete hemengo tradizioaz, kulturaz, eta gero ere bai sartzen dugu komunalan gaia, ze garrantzi duen hemen baztanen, eta batez ere baserritarren gain. Eta gero ere bai solasiten da nekazaritza ekologikoa eta konbentzionalan arteko ezberdintasuna, ez? Alde handia dago, modelo batean edo bertzean lanitia, eta behian egunerokoa ere espliketzen digu. Eta gauzoiek behin artean adierazten digu, eta kanpotarrak eta onditzek ez dute behin ere ikusi behi bat hain hurbiletik, ez? Eta betere izaten dugu aratxeak, eta uzten dugu ukitzia, eta hoi. Eta hortia gero baten gara gaznateire, eta hor espliketzen dugu ze produktu egiten dugun, eta pixket elaborazioa espliketzen dugu, eta akitzeko egiten dugu degustazioa, gure produktu ezberdinetan. Eta india, arras gustora gelditzen da, eta onditzek gero errepikatzen dute. Berez, zuen marka da jauregia baita ere, ez? Jauregia esnekia. Bai. Zuen etxearen izena. Etxean izena, ez ginen ahondiz pensatu, landetxak ere jauregia izena du, eta, gaznatiak ere. Etako, hemen, ez dakit, marka gehienak ibiltzen dira etxean izena, eta gu ere etxean izena patu ginen, eta hortan ez ginen bura ostia honditz izan. Gaznak eta behi gaznak dira, edo baita ere ardi gazna edo ardien esnea eta erabiltzen duzu, Ez, bakarrik egiten dugu gure behi esnea, gure behia matatakoten esneakin. Ez gu ez dugunez ardik, ez dugu bertze proiektu egiten. Bakarrik, behia matatakoten esneakin, eta komentatu duzten lau produktua. Gazna, jogurre, batidoa, eta esnea, bai. Gero baita ere gaur egun kusi da nola orain dela urte batzuk nola bultzatu dituzte nekazariak olako esplotazio erraldoiak egitera eta hola, eta nola kasu batzuetan hori izan da nahiko eredu txarra, ez? Baitu kasu ezberdinak, non eta ja garai batean erosten zitzaien esne pila bat, gaur egun gero eta gutxiago, orduan nola baitere zuen eredua izan da
zuek alderantziz egin duzue, baina baita ere oraintxe bertan kusten da azkenean izan zela nahiko idei ona, ezta? Bai, eta onditzetan komentatu dugu Aitor eta bien artean, ja zertaz ez ginen lehenago hasi, ez? Mundu hontan modelo aldaketakin, ez? Baina, ikusten dugu, izan zen gure idea bat eta guk antzitatra dugu. Gauze da, edo tristia da, gibeletik ez dela inor heldu, ez? Gaur egun esne sektorea sartu dago volumenian, hau da, ekoizpen handietan eta kostatzen da aldatzea. Zen, kontuten hartu behar da gure behiak goiti konbentzionalan baino litro erdi ematen duzte. Eta, handitzeko ez dute ulertzen, ez? Hori rentablea da, guk rentabilitatea atratzen dugu salmenta guk komerzializatzen duguleko, hori da bertzen modelo bat. Handitzek nahi dutena, konbentzionalen daudenak egin, nahi dute ekoiztu eta atzendu, tortzea kamiona eta ematea esnea eta egunero atratzen den produktu bat da, horrek ere kezka sortzen du, komerzializatu behar da berehala, zeren esnea bertzenaz galtzen da. Baina, guk hartu dugu bideoi, erraixa ez da izen, asmenta guztiek bezala zailak izaten dire, ja nahiko bideratu dugu, eta pena da, gibeletik ez dela inorreldu. Jendeak usten duena da, litro gehiago, rentableago da, eta guk ez dugu horti bide hortatik jokatu, ez? Eta, komentatu duzun bezala, bada proiektu handi bet, 20.000 behiekoa, eta justuki gaur irakurri dut prentsan ere, ja sartu dutela eskaera, antzinek segitzeko, eta horrek zekartzen du, herri txikiek eta nor mantentzen du. Gaur egun bizikainak herri txikietan handiz benpin nekazariek mantentzen dugu, ez? Guk apostu egin ginen herri txiki betian lan eta biziteko. Gure eredu horrek bali izan daku, eta holako makroproiektu batekin gauze hori edide hori galtzen da, ez? Kusten dena da, herri txikiek kusten direla, eta horrek ez dire bat ere sostengarriek, proiektu handi horiek. Gaur egun, nor kasitentu herriek? Proiektu txikiek. Hemen bizitzen gara, hemen lan egiten dugu, eta gu mantentzen dugu. Azkenean gu gara, erten den bezala ez jardineroak, ez? Mendien jardineroak, gu mantentzen dugu. Gu desagertzen bagara, turismo handiz ere desagertiko da. Orduen elkarrekin gamarra gara denak, ez? Bai ez, bastan poita da, baina poita da, gibeletik batzuk lan egiten dutelakotz, bertako paisaia lantzen dutelakotz. Bai, antzinekotaik lehenagoko jende ditak utzi dakutena guk gestionatu behar dugu, eta horiek ongi utzi baldin medakute guk ere saiatu behar dugu hobe uzten, eta ez makurrago. Orduen, garai batean aixen nekazari gehiago ziren. Hori dela 30 urte, bastanen 127 baserriti bizi zen. Gaur egun ez gara 6 eraileagatzen. Orduen, nahiko kezkagarria da egoera, ez? Baina, hala ere, desagertzen baldin bagara nekazariek, abertze prosten den hemen bailara politunten, ez? Idiliku hartaute dela, baina, azkenean hemen bizikarenak mantendu behar dugu, eta batez ere, baserritik bizikarena, mendiek eta inguruek zentzen dugu. Baita, erabiltzen duzue ekologikoa marka. Marka hori erabiltzeko, suposatzen dut hori araututa dagoela, ezta? Bai, Europako legedi bat bada, eta horren barnean gauz nabarmenenak nahi baizoko erraindatzut. Adibidez, behar direla gehienez 2 behi hektareako, eta horrek arrezakon guri 100 behietik 50 burutera pasatzea, ez? Lurra handiz ez ginen, eta oraia egokitu dugu, behi kopuru lurrai, eta, bertze kezka handi sortzen ziren nekazariei, abeltzainei batez ere, zen behiak egunera trabarra dela kanpora, alden neurrien. Horrek ikusten duzu gibelean, behiak deizten dugu goizetan eta gero atratzen dugu kanpora. Eta bazka nahiko baldin beda, atxetan berriz atratzen dire. Ez, gaur egun behitegik arras handi dire. Orden, 100 buru batez beste, Nafarren 200 burukoa da. Orden, 100 atratzen batuzu zelai batera, behartuzu eremu arras zabalak, eta, bastanen ez dugu lako zabalik. Orden, guk egiten dugune da, behi gutxitugu. Orden, egokitutugu gure lurrera. Hoi dire, bi gauz nabarmenenak, ez? Eta gero, belarki jamar duela gehien bat, pensu gutxi bili bar da, ekoizpena ere jeisten da, esne litroa jeisten da, eta hoi handitzea izai buruen sartzen. Orden, nik uste ekologikora paiso eman antzinean, leheni prosatu behar duzu burue, aldaketa horrez ekartzen duen eta gauze denak asumitu. Eta ja bukatzeko, baita landetxa daukazue. Ze landetxe mota daukazue?
Bueno, etxea osoa, dire bi apartamentu, planta berdinean dire bi apartamentu, ez? Eta batean da 8 pertsonan dako eta bertzea 6. Eta, batzuten, igual tortzen da Malaueko talde bat, eta hartzen duzte bi apartamentek. Atez-ate daude, eta hoxe, eta, hemen lasai egoteko badute portxe bat ere bai, eta, olako biztakinta, gehien bat deskansatzea atortzen dire, ez? Ondiz ez dire, hemendik mugitzen ere, hemen egoten dire, badute erreleku txiki bet, eta horri taute bazkaria eta prestatu, eta, hemen kanpoan. Iparrera ematen du portxeak, eta, fresko xago egoteko aukera derra izate dute. Eta, ze bezero edo ze turista mota etortzen dira zuen landetxera? Bai, hemen turismoa dugunera familiarra, ez? Batez ere Madriletik eta Barcelonatik etortzen dira hondiz. Baite Valentziarrak ere. Horiek gehien badire asteka alokatzen dutenak. Eta gero asteburutan etortzen dira, ja Nafarroatik egin bat, Erkidegotik ere bai, baina, gurasoak umiakin eta holako turismo mota da. Gero gaten dire ere bai behiaketak ustera, eta espliketzen zaie pixket nola egiten dugu lan, eta gaznatian ere goten dire guzten, eta guztu egoten gara bai. Mila esker, Mikel. Esker mila zuei, tortzegatik. Esker mila zuri. Ele, aio. Aio. Untekoan gaude Zieko herrien, abietzen gara Aniz aldera. Eta orain aurkitzen gara Berroetan, eta hemendik ja Almandozko herrira, izan ginen Baztango Belataldera azken herria. Eta horrentxe gaude Berrota utzi dugu eta Maringo errekan gaude. Eta hemen aurkitzen dugu hemen gure Gibeleko aldean zubi bet arraspolite, lehengo zubi horietaik. Eta bidea pixketa aldatu de, egun bat metro edo, eta mereixi du zubi hau ikusteare. Aber pixket txukuntzen dugun, den artean, eta politu zen dugun. Eta gaurkoan ja hemen akitiko dugu,
Almandozen gaude, hasi gara Elizondon, eta hau izin zen gaurko saioa. Baztan ibaiaren bazterretan eta Artesiaga errekaren ertzetan ibai basoa garatu da. Lekuko espezie autoktonoen artean sahats txikiak, altzak, aritzak eta lizarrak aurkitu ditzakegu. Hala ere hauek ez dira basobidean ikusiko ditugun bakarrak, espezie exotikoak ere landatu baitira. Platanoak eta akaziak dira honen adibide, eta kanpotik ekarritako espeziei aloktonoak direla esaten zaie. Ikusi dugun bezala, azalera txikiko babesgune honetan altxor natural bat dugu. Ibai ekosistema honen biodibertsitatea oso baliotsua dela ukaezina da, eta zuhaitz autoktono eta aloktonen arteko elkarbizitza posiblea dela baieztatu dugu. Honekin, hurrengora arte!
Eta hemen Berroetan bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.